Lehentasunetan sakondu, aurrera begirako erronkak identifikatu eta ekiteko garaia da. Batzorde eta pleno telematikoak egiten hastea proposatzen dugu. Alderdiek partaidetza politikoa izan eta aldi bereko komunikazioa ziurtatzeko. Larrialdi maila osatzea ezinbestekoa iruditzen zaigu. Inplikatutako agente guztiekin batera aurrera begira lehentasunak markatu eta erabakiak hartzeko. Herritarren kexa eta proposamenak jasotzeko bitarteko telematiko eta ez presentzialak jartzea proposatzen dugu. Tokiko ekoizleak merkaturatzeko merkatua mantentzeko proposamena egin dugu. Gune berriak sortu eta erraztasunak emanez beharrezkoa bada. Politika sozialei dagokienean, egungo egoeraren eta salbuespen egoerak sortuko dituen errealitateen gaineko diagnostiko bat egitea lehentasunezkoa iruditzen zaigu, aurrera begira beharrezko neurriak hartzeko. Udalari bideratzen dituen kontratu eta hitzarmenetan arduraz jokatzeko eskatzen diogu.